Eusko Alderdi Jeltzalearen ordezkari moduan nator, eta hauxe irakurri nahi nuke. Gaur Jose Mari Furundarena Begiristain Aginagartarrai oroitza eta aitormena egin nahi diogun. Bere onenean gerrak betirako eraman zuen. Euskadi eta demokraziaren alde bizitza eman zuen. Orain, beraren memoria ekarri nahi dugu gurera, omenaldia eskaini eta bezarka bat eman beraren ondorengoei eta familiari. Eusko Alderdi Jeltzalearen kidea Usurbilko milizietan mobilizatu zen. Gazte honek, Euskadiren eta demokraziaren defentsan eman behar izan zuen bere bizitza. Dena eman beharko jako maite den askatasunari, idatzi zuen Estepan Urkiaga Lauaxetak. Horixe egin zuen Jose Mari Furundarena. Agirre lehendakariak adierazitakoa betez. Ez gaude inor hiltzeko prest, baina prest gaude gure bizitza galtzeko. Bertso batekin nahiko nuke bukatu Jose Mari Furundarena Begiristaini eskainitako omenaldi honetan. Gudari. Gudari, ez zendun ezagun zure baitan gorrotorik. Zure barrenak ezun sentitzen odol isurtze gogorik. Amak deituta irtezen duan mendi eta ibarretara. Amaren bizia zaindu behar egizko semeen erara. Agur eta ohore egun handirarte. Edo arkaitzean egindako markak, egun batean bizirik egon ginen hemen diotenak, iraunkorrak izaten dira. Inork ez ditu ezabatzen, eta 50 edo 100 urte geroago ere bisita daitezke. Baina hemen hiltzituzten diotenak zailak izaten dira aurkitzen. Eta irauten dutenean, funtseskoa, heriotzaren garrantzia, ongi ezagutzen duten 31 pertsonei esker izaten da. Bernardo Atxagak 2007an argitaratutako markak Gernika 1937 liburuan irakur daiteken pasartea da hori. Bada, 36ko gerrak utzitako zein marka aurki dezakegu gaur egungo Usurbil eta usurbildarrengan. Gutxi batzuk baino ez, gerra irabazi zutenen aldetik, hamarkada luzeetan inposatutako isiltasunak marka horien arrasto oro ezabatu eta lurpean utzi nahi izan dituztelako, ahanzturara kondenatuz. Horregatik txalogarria eta miresgarria da, Usurbil 1936 memoria historikoaren elkartea, Usurbilgo udalaren ezinbesteko laguntzarekin herrian egiten ari den lana. Gaurko eta ondorengo belaunaldiek ezagut dezaten gure herriak eta gure aurreko herrikideek pairatutako sufrikarioa, bidegabekeria eta mina. Are beharrezkoagoa orain, gerra eta bomba hotsak oso gertu ditugun honetan. Horregatik, gaurko ekitaldi hau baliatu nahi dut, Gernikaren eta gerra galdu zutenen seme-alabak garen aldetik, gerrarik ez Ukranian eta ez inun oihukatzeko. Usurbilgo memoria historiko kolektiboa eta osoa eraiki nahian gabiltza. Eta bide horretan ezinbestekoa da gerraren izena-bizenak argitara ematearekin batera, gerraren lekuak ere ezagutzera ematea. Gure herri inguruan, gure eguneroko joan etorrietarako toki diren horietan, gure bide bazterretan, gerrak hil zituen zenbait herritarren memoria lekuak sortzea. Munduko herrialde guztiek dituzte oroimen lekuak. Eta horien inguruan, hainbat arrazoirengatik era guztietako sentimenduak biltzen dira. Gernika edota Maiur, euskaldunon oroimen leku esanguratsuak dira. Toki guztiek dute euren Gernika txikia, baita Usurbilek ere. Eta horregatik da garrantzitsua toki horiek identifikatzea, ezagutzera ematea, eta gerraren ondorioak jasan eta isilarazi zituztenen memoria aitortzeko gune bihurtzea.
hemen hiltzituzten toki mingarri hori askatasun demokratikoen defentsarako, bake eta bizikidetzaren balioak transmititzeko eta oroitzapeneko gune bilakatzeko. Ahanzturaren oroimenerako leku, memoriarako espazio, memoria kontzientzia delako, memoriari gabe galduta geundekeelako, eta berriz errepikatzeko bermerik ez genukelako izango. Horregatik ez du dudarik, demokrazia eta askatasuna eraikitzen dituela memoriak, eta horrenbestez memoria ez dela bakearen etsaia, aliatua baizik. Bihur dezagun memoria beraz, gizarte kohesiorako elementu eta kolektibidade berri baterako zutarri. Gaur, Jose Mari Furundarena zenaren hilobiaren aurrean, lehen urratsak eman ditugulakoan nago. Mila esker.